Euria sartu da parlamentura zulo harrigarri batetik. Ezkerraldea eta japoniar bisitariak busti dituenean, Esto no tenía que pasar. y 2 orduz atzeratu dute kontrol saioa. Gizon hauek ekarri dute konponbidea parlamentura, diputatuak ia 5 milioiko obra duen teilatuari begira. Eta orduan hasi da urte parlamentario berria oposizioak gogorrago Rajoyren aurrean eskatu dio dimisioa. Su historia es una patraña envuelta en una mentira. Gezur handiak esaten ari delako. Boca en un embuste. Aurpegiratu dio PSOEk. Rajoy, cuando un presidente del gobierno miente en la Cámara en una democracia que se respeta a sí mismo, lo que hace inmediatamente es irse. Gezurra zuk erantzun Quien dio. miente es usted. Bere bertsioa ez du aldatuko. Yo no voy a entrar en el tú más y fíjese que tendría oportunidad. Alderdi sozialistari ere zer aurpegiratu bada gaur erantsi du Rajoyk. Estoy hasta los cojones de todos nosotros. Fin de la cita. Disuelva las Cortes, convoque elecciones. Ezker Anitzaren esaldi hori Espainiako 19. mendeko gobernuburu batena da. Muchas gracias por sus amables palabras. Ez du ezer Yo no zuzenduko. tengo nada que rectificar. Metaforaz betetako goiza izan da politikan eta En este caso sobre la marca España. Ustelkeria susmoz betea giroan.